Ni Josu Arenazagaz kontaktu handia aukinu ben. Josu izen zan pediatra hemen, mongin? Pediatra izen zan, bai. Josu Arenazagana, ba, bueno, nire nebea, txikerra, bai, joaten zan. Gero Josu egon zan hemen klinika bat aukizu duen berak eta lonpan amerikoek. Eta guk hauk egin duen tratu asko, nire llegaz, ibili zan, euskera asko bultzatu zuen, euskera asko antzerkie behin zuen, gogozar, mungiko hain behenteagaz, eta ondin jo bego goratzen dire, testo hor dekot, gordeta, ze antzerki munduen nire asko guztetan jate, nik uste dut dala, bitarteko bat, beste edozein, ez dakit, atitudeak aldatzeko, ziurtasun lortzeko, memorizazioa lantzeko, sozializazioa lortzeko, emoten dutzu gauzaskotarako. Gauzaskotarako. Eta honek erabili zuen batez behar horretarako, sozializazioa, eta euskera bultzatzeko, Josuk. Euskera torten zen, etxera torten zen, ze nire itxegaz, ziren ziklista munduen, kas, kaso zidorean, kasekipoa montetan, dauri dana, eta egun erotorten ziren ziklista kasa faltzera. Eta hor donatariko etxe egiten zen. Politika batez be, eta gero bestea, ziklismo mundua. Eta nik hortik asko ezagutu nuen. Nire gehitute usten libe. Ezatu usten ni milaen azela gehitu behar, libe gehitu behar zara, ez da ezer. Eta beti bilten zen, eta beti konbentzitzen, eta hori. Eta berari izakon guztetan euskara batu, baina, bueno, nik ero komezitu nuen, bera, azkenea, baina, bueno, ondo konpontzen ginen.